Ederra benetan, ederra. Eta orain, lehengo astean hitzeman da bezala hemen dugu, Sokrates, gure filosofoa, Bixente Alegia. Biri berkina, Bixente? Bai. Biri berkina. Dexente, bai. Dexente. Bueno. Erki, Bixente, haizu, bala gizu, arrakasta ikaragarria izan duzula sorginen laratzeko ikusentzuleen artean. Bueno, saiatzen. Haizu, gure ordenagailuan, zuri, edo, behintzat zurekin, zuri lotutako galderak eta proposamenak eta izaten dira, gehien jasotzen ditugunak, e-mail bidez, benetan. Bueno, saiatzen. Eta, bueno, dena den jendeak, zure filosofiak hain interesgarriak direla oharturik, jakina, eguneroko bizimoduan aplikatzeko moduko situazioak nahi ditu. Eta esate baterako, hauxe da, zuri proposatzeko eskatu diguten adibide praktikoetako bat. Bota. Zuk, Bixente, zer duzu nahiago? Hipermerkatuan edo etxe inguruko denda txikietan erostea? Dudaik ez. Denda txikitan nahiago. Etxe inguruko dendetan. Ara, porruak eta patatak Antxoniri, Aragia Migueli eta Arraia Isabeli, punto. Punto. Vale. Baina, hori guztia eta gehiago bauzu hipermerkatuetan? Ez, guztia ez. Badia porruak, badia patatak, baina Aragia ere bai, Arraia ere bai, baina ez dago Antxonirik, ez dago Miguelik, ez dago Isabelik, amigo. Egia. Ez hau da tristea, hipermerkatu batera, hiperronditeko batea joan da, erosketa egitea joan da, inorgin hitzik egin gabe joatea, hiperroietan hitzeitea debekatuta dagoela ematen du? Bai. Ara, zerbait esaten dizun bakarra, kajakoa. 2654, por favor. Bada, zehozer, akaso elkarrizketa dazteko modua, da, baina hitzeiten segitu nahi bali mazu, ezin, ze atzekoa bultzaka dator, gurditxoarekin, nik Antxonikin izaten dituan solasaldiak, Xavier. Askotan, ze erosi berruen eraztu dituzait? Antxoni, mundiala da Antxoni. Igualekoa. Gauza bat esango izu baina, Xavier. Hiperroietan, bai, egia da, deneti da, hola. Baina jakin inberdezunun, hor da okoizka. Lehenguan, zine joan itzan, ni oso zine zalia naiz, bai. Eta, bakizu, hiperroietan, zinea jarri dituztela, ze filosofia, klase da, en fin. Joan itzan, eta sartu horretik orderitxo bat banuela, eta... Pelikulasia horretik, hoxe. Eta, akordu nintzen, etxian, kaferako filtroa behar genituela, eta esan nuen, hemen txerosiko ditut. Normalian Antxoni eroste izkiot, baina, egun baten gatik. Sartu naiz, hiperrean, eta jendia, gainizka. Ukabilka, burrukan, asarre, gurritxoarekin, burrukan, gaz birilkina, bakizutze gaz birilkina. Bai, bakit. Indizea ze honan. Bueno. Ni letxe txarrean jartzen ez hola, letxe txarrean. Bueno, hasi naiz, filtro bila, eta, filtroa, nun ote dia filtroa, Antxonik oso argi dauka hori. Sartu, eta ezkerreko apalean txak, antxe filtroak. Antxe. Ezkerrekoan? Ezkerrekoan. Eta, futbol zelai hartan nun hasi bilatzen. Hoixe. Ni bakite, filtroak gauza txikia direla, eta olako leko handi baten bilatzen zailak, bakit, baina hain zailak ere, kontu. Bani, nire gurditxoarekin, po. Filtro batzuk eramateko edo erosteko gurditxoaren beharrik etzen daukan, gizona? Beharrez, baina jende guztiak gala iten dutan, nire gutxiago izango, aizu, bueno. Kontu, hasi daiz, filtroen bila, eta orduan, kafearen pasilloa, nun notezion, kafearen pasilloa, eta, azkenean, topatuet kafearen pasilloa, 17. pasilloa. Bai, joan naizara, eta, bai, kafiak, marka guztitakoak, prezio guztitakoak, kamamilak, madalenak, balerianak, filtroak aleik erez. Ni bade filosofia bat, Gauza bakoitza, bere lekuan. Antxonik hori oso argi dauka. Filtroa, sartut ezkerreko apalean txak, antxe, Baina, nun aurkitu filtroak.
Bueno, hasi nintzen, bixeradun baten bila, zai, kontatu zen, baina hiperretan arduradun guztiak bixera eramate dute. Bixera, bai. Ni bade beste filosofia bat, bixera eguzitako. Eta hamarruan eguzki gutxi. Gutxi. Eta gero, behar izituzunean, antxe biltzen diadenak, bultaka. Eta bat behar dizunean, inorrez. Ondo, azkenean topatu nun, bixeradun fenomeno bat. Ari galdetu nion. Aizu, barkatu, kaferako filtroak, pasillo 5. Vale, eskerrik asko. Pasillo 5, eta... Aizu, eta pasillo 5 nun dao? Orduako... Martxa egin da, vale. Mandez, buelta pila bat, azkenean topatuet, 5. pasilloa, eta kartela handi bat. Velas, palillos y blondas. Bai, ni blondas oiek zerrien ez dakit, egia esan. Baina kandelak eta txotxa, bai, eta horiek, filtroekin zer ikusi handirik ez dutela, horire, bai. Aizu, antxe zeuden, antxe, iskimaten, 1 milioi zer esan gabe. Filtroa, ojo, ojo, hiper bateagun da, velas, palillos y blondas ikusi ezkeo, ez piatu, antxe daude, eta kaferako filtroak, bai. Bagiz zein nuen, esan nuen, ni zerta etorren naiz nionea, Pelikula bat ikustea, eta zinea, zinea jungo nahi, zea arraio, erosiko izkiot antxo niri filtroak, antxe, gurditxoa anutzi filtroak bai, eta ospa inuen, etorritako bidetik, izorrai, hala. Bueno, gutxien ez pelikula ona ikusiko zenuen, ez da? Ixente? Pelikula ona, ni juteako, ia bukatuta zeon da. Bueno, pelikula, lastima, baltzoaz? Bai, urren baten entorriko nez, Etorri sinpalta datorren astean, ez aztu gero. Sinpalta, bai. Eskerrik asko, Vicente. Ondo izan, ondo segi. Bueno.